Kaixo itziak. Kaixo. Zer modu. Oso pozik. Gaur dago negualdiakin pozik. Bai. Eta horrela tortzean oso pozik. Bai egualdiak eta bai zuetu giztea loko. Mira, etortzea gatiren. Vale. Ja, peloteoa utzi. Mira. Itzia ez dago eta esan ez dago ipuz kontalaria eta literatuko munduan oinarritutako pertsona bat. Baina, humaitazen Atzeakatu, oso atzeakatu berrego. Okabezua dago, oudezeko atzea. Bueno, han jaio nintzen, baina jaio bakarrik. Bai. Gurasoak donostiarrak eta ni kanpoan bizi izan nintzen 18 urte arte. Ameriketan eta Galizian eta orduan ez den bere burua hori zehar bezala ikusten. Eta irakasle izan dako atzea. Zergaitik irakasle. Ni gazte nintzenean, 20 urte nitu nian edo, nik uste mundu aldatu nahi nuen. Eta oain ere bai. Nik mundu aldatu nahi dut. Eta, irutu zitzaidan, irakasle izan behar nula, eta herrietan eta zehatuen behar nula, lanin behar nula, eta idea horrekin hasi nintzen. Eta, hasi nintzanean, lehenengo realidadia da, 25 ume horre eseritan bitzetan, eta nik abai, zerabaiko kontatzen diet. Ikuiak. Bai. Beste asko ere bai, baina ez konturatzen nintzen, nik oso fundamento gutxi nuela, gauza askotako oso fundamento gutxi daukat. Baina ipuia kontatzen ditu nian, umeak eukin ditzen ditu, hola, hau zabalik eta isilik eta geldi. Eta esan, hause da neria. Eta orduan, egunero kontatzen nien zerbait, edo ipui bat, edo kontakizun bat. Baina beti ukitzen un momentu bat, umeak lasai, eta lasaitu egiten ziren. Edo jolas, ahozko jolasak, atzamarra kontatu, bat, erako jolas txikiak, tikan hor txikiakin egin nuen lana, eta orduan, oso hasita beriala konturatu nintzen, hortan, trabezia nuela, umeak engantzatu iten dituela, eta, gero baita ere, klaro, umeakin hizketan ikasi egin behar da. Komunikazioa, Bai. Umeak, nire ustez, ume txikiakin ez da hitz egin behar, umeak tontua balira bezala, ez? Eta ez da ere, jakin behar da nola komunikatu, zer esan, nola esan, bere gaitasunera ondo iritsi eta elkarrizketa aberats bat lortu behar da. Eta, nik uste denik hortan hasi nitzala, konturatzen aurraren hizkuntza nola bere garatzen zuten, eta hasi nitzan marabilatzen, aurren pentsamenduaz, eta orduan hasi nitzan ikasita ikasten hasi nitzan, bizi literatura, filologia ikasi nuen, hispanika. Eta literaturan sartu nitzan oso barren. Eta orduan hasi nitzan baita ere, aurre ipuiak eta zehazten. Gero psikologia ikasi nuen. Orduan, eta orduan aprendizaiaren, aprendizaiaren goraberak, trikimailuak, hor tresna, barruko pentsamenduaren tresna bilatzen eta hor hasi nintzen. Eta orduan, hori dena aurrekin lan egiten nuela. Eta hola pasan nituen 10 urte umekin lanean, eta gero pasan nintzen magisteritzara. Eta ja nire topean egin dut, hemen, eta beste gauza bat. Eta magisteritza eman den 8 urte.
hizkuntzaren didaktika eta literaturaren didaktika eta hor inguru hortan egiten izan. Eta gero dena utzi eta segitzen ja. Ezinbestekoa da umeari txikitatuk literatur pixkat erakustea, edo nola ikusten duzu kostua. Bai, aurrarentzat literatura gauza natural bada. Ja umea amaren umetokian dagoela ere, konturatzen da, ritmo duten gauzak, soinuak, bereganatu egiten ditu. Eta horrek laguntzen dio aurrari, nolabait ezaguera bat antolatzen laguntzen dio. Nolabait zirkuito neuronal batzuk sortzen ditu eta patroiak dira. Poesiak adibidez patroiak eskaintzen dizkio aurrari. Eta orduan aurrarentzat hori oso egokia da. Alde batetik grazia egiten dio, beste alde batetik gustatu egiten zaio, beste alde batetik ez du ezer esan nahi, baina ulertzen du horrek duen neurria, horrek duen rima, horrek duen erritmoa batez ere. Bai? Eta orduan hola bere ganatzen du. Eta beste alde batetik ipuigintza oso beharrezkoa da, eta oso ona da aurraren garapen emozionala sendotzeko. Zer dan ona, zer dan gaizkia, zer dan gauza guzti horiek modu simboliko batean eskaintzen zaizkio aurrari, aurrak dituen kezka, nahigabe, barruko desegotik mina. Bai? Hori guztia, ipuiak eskaintzen diona da nolabait irudi bat, eta aurrak ulertu egiten du, irudi horien bitartez ulertu egiten du, bera zintzoa balima da, ona balima da, gauzak aterako zaizkiola. Beti izango duela lagunak, baten bat laguntzeko izango ditula arerilloak, bideokerratik sartuko dela askotan, eta beharrezkoa da, baina bideokerretik sartzen balima da ere, berak aurre egiten balima dio horri, eta gainditzen balima du hori, gauzak ondo aterako zaizkiola. Orduan, nolabait, balizer dakit, kontzientzi txarrak, ez? Umeak ukitze dituzte, oso kontzientzi txarrak, ez urrak dituztelako. Normal. Gaiztokeriak egiten dituztelako, normal. Deso egiten dutelako, normal. Eta horrek sortzen dira, bai? Orduan, ipuia eta gertatzen dena da, ipuietako eroeak hankasatzen dutela. Eta okerreko bidetik juten dira, eta iztakeriak egiten dituztela. Eta ez dakizen pikardia egiten diotela. Hora ikusten dute, eta hala ere, azkenian bilatzen dutela bide egokia. Umeak ere hori ikusten du, eta ez da, ontatik ere aterako naiz. Hola doa. Izan ezakadu, ipunimentzan umearentzako eziketaren parte dela. Parte oso garrantzitsu. Ez dut esan nahi, nire ustez eskolan ere bai. Eta eskaini bihatzailera gainea literatura ona. Ez baizpako ezer, literatura ona. Eta eredu onak eskaini bihatzizkiela. Eta eskolan hori, ikusten obligatua daudela hori ematen. Obligatu, hori derrigorrezkoa da. Eta etxean ere utzi indartzaile, eta etxean eguneroko gurasoekin dituzten harremanetan, eguneroki behar dute momentutxo bat, liburu baten inguruan egoteko, edo kantu txiki bat, edo olerki txiki bat, edo ipui bat kontatu, edo pasadizo bat. Baina beti tokia. Anekdota bat,
Anekdota bat, perfecto. Irakurri, kontatu, baino kontatu ere bai. Hizketan. Zerbeteko bela nola bai komunikazioa lazten da. Bai, beira, nik landu baino, niri landu hitza zera ematen dut. Ematen ez. Gustatzen zaiten da komunikazioa sortzea. Sortu. Bai, komunikazioa egin. Eta komunikazioa areagotu eta hobetu. Hobetu. Bai. Nik ez zen ara hori, baina adibidez, nire biloba txikiekin beti eduki izan dudet, ez? Eta konturatzen zera, hor txikiak imaliaman zaude, ipuia kontatzen aizeanian, umeak zuri alako batean kontatzen ez dutela bere barruko gauza. Eta igual, ipuia parregarria izan da, baina konektatu dute ezakitzarekin eta bere buruarekin, eta kontatzen du, nik atzo ezakitzarekin nuen. Eta kontatzen dizute, barruko gauza bat. Eta gurasoek hori asko esaten dute, horian sartu eta ipuia kontatzen direnean, eta hori dena, umeak egoten dira eta orduan kontatzen diretela, benetan egunian zer gertatu zaila. Etzea magistera ikasizten du filologia ere, psikologia. Egun bukatu, psikologia. Filologia ere, baina handik zortzi urtera utzi zenuen dena zergatik. Bueno, baina agazori bat egongo da. Gutxi ikusten. Bueno, esan duzunen mundua aldatu nahi zenula. Bai, baina bilatu ditut beste modu batzuk mundu aldatzen jartzeko. Zeustezu, egunero nota jartzen eta zuzentzen, guain kontatu dizuten guzti jau, pentsatzeko dugu izango duela. Nire bizitza aurrera ateratzeko, alde batetik ipuia kontatzen ditun, eta beste alde batetik zenbait ikastetxeetan eskaintzen nien hizkuntza tratatzeko modu guztia aldatzea, eta orduan esperimentazio lanak egiten dituen. Igual hartzen duen eskola bat, eta duten nintzen, 4 urtez, astean 2 egun, adibidez, bai? Eta orduan, metodologia aldaketa egiten nien. Tailerak inpartitu duzu. Bai, asko. Eta zerbatik ikustitzen tailerak egitea edo. Bueno, horiek alde batetik dira, idea baten inguruan ibili izan naizelako beti. Hau da, literaturaren garrantzia aurraren garapenean. Eta beste alde batetik, ogibide gisa. Nik tailer bat eta eskola askotan, leku askotan tailer asko eman ditut. Eta gero azkeneko urteetan sortu duen zera bat, egitasmo bat Galtzagorri elkartearekin, bularretin zera. Bai. Eta hori, daula programazio sistematizatu bat. Eta horren inguruan hori oso ikastaro fuertea ematen ditu. Bai, 40 ordu ematen ditu. Bai. Eta irakasle osoari, eta hori oso, eta orduan hor ematen nuen, bai, asko ikasi nuen. Hori ematen nuen, bai. Azpertu nire ikaste asko gustatzen zen. Eta ikasten jarretzen dut, eta Bizitza da ikasketa bat. Bai, baina liburuetatik ikastea ere asko gustatzen zen. Nire asko
erakusten. Bai, ere bai. Galdera, niztelua, entzundelako, igual hankasabitzen eta esan lasaia, baina entzundelua nuke proiektua Mikel Laboa edo zerbait. Bai. Zer da hori? A ber, bueno, guain dela, nik uste 2013an edo, sortu zera, unibertsitatean katedra berri bat sortu zuten, Mikel Laboaren omenez, eta zera katedra hori estetikara eta dedikatzen da. Orduan, bueno, sortu zanean, niri esan ziaten ia zenbait ekintzaz eta arduratuko tenitzen. Eta, bueno, erakusketa bat montatu nuen, gero ikastaro batzuk, jardunaldi batzuk antolatu ditu, Juan Cruz Igerabidekin batera, eta gero sortu nuen zera bat web bat Mikel Laboari buruz. Eta hori sortu nuen zera Marisol Bastidarekin batera. Eta Eresbil, eta hor ateratzen da Mikel Laboaren inguruan dokumentazio Pila. Eta guain egiten ari naiz Imanol Lartzabalaren bai, Imanol Lartzabal laster Xabier Letekin hasiko naiz eta datorren urtarrilatik aurrera Lurde Zirion. Bai. Orduan da, dokumentazio guztia bildu eta hori web batian sortzen. Gauza hauek nik uste beharrezkoak dira zergatik diafekzionak edo artistak bizi zen jazak eta historian geldituko direnak. Bai. Eta izan dira artista handia. Mikel Laboa izan da oso artista handia, Abots zoragarri bat zuen, eta gero beste alde batetik nik uste bizi izan zen, bera eta bere lagunak, dana batera. Baina bizi izan zian garai hortan, nolabait euskerak oso prestigio txikia zuen. Oizo zailak izan dezagun, Bai, eta prestigioi gabeko. Euskera zan, ume txikiei eta txakurrei iziten zitzaian hizkuntza. Minoria bat, ez? Minoria eta desprestigiatua gainera. Hori izan, txakurrekin eta ume txikiakin hitz egiteko. Hori izan euskera. Bai? Eta hauek egin zuten, hauek duintasuna eman zioten euskerari, erreskatatu zuten nolabait euskal poesia popularra, nizakakit erromantzeak, 14. mendeko poemak. Esan nahi dut, eta horiei eman zioten kategoria intelektuala, literarioa, normalizatu zuten. Hori alde batetik, eta gero Mikel Laboak izan zuen horrek experimentazio alderdi hori oso interesantea izan da. Guernica eta Lekeitio guztiak. Horiek nik uste interesanteak izan direla. Eta gero adibidez, Imanol Lartzabal da, oso handia. Oso ona. Oso kantari ona alde batetik. Erabili zituen musikak eta zerak eta karagarri ona. Esate baterako. Edo nizerrakit asko, kanta asko, baina oso ona. Ni poeta, kaskaban naiz. Hori oso polita. Hori oso polita da, oso sentikorra. Orduan, eta Xabier Lete nire ustez. Salvador nire ustean. Eta hainbat kantu. Eta bere poesia guztia. Nik uste Xabier izan dela Euskal Herriko poeta. Poeta handienetakoa. Baina
No lo que se tendu mendiango con cantana. Euskal Herriko poeta kapasatu katoketa. Hori eta esan gauza. Bueno, abestian aparte letrak esako gaituak direla, Hombre, eske kanta batian letrak garrantzia handia du. Bai, Tikan bestela musika bakarrik egiten zu. hori da, Baina kantatzen dezunean letra izan behar du oso ona. hori da. Eta ritmoa oso ona. Eta ritmoa jun behar du letrakin batera. Eta hori ez da beti, ez da hain erresa egiten. Bueno, izia, oso Oso bueno, mira. Oso ondo. Bilaleko niego mucho amigo, gure ikuslea. Bai, Nada gente. aio? Agur!